Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan, euskeratik hizkuntza algebraikora egingo ditugu itzulpenak. Horretarako hainbat adibide idatzi ditugu arbelan. Zenbaki ez ezagun bat hizkuntza algebraikoan adierazteko, dakizuenez letra bat erabili behar dugu. Edozein letra izan daiteke, baina normalean isa erabiliko dugu. Beraz, zenbaki ez ezagun bat, isa. Zenbaki baten hirukoitza. Berriro ere ezagutzen ez dugun zenbaki bat, beraz. Isa erabiliko dugu eta hirukoitza, hiru aldiz zenbaki hau, hiru, bider, isa. Bi zenbaki ezberdinen arteko kenketa. Kasu honetan, bi letra behar ditugu, bai? Alde batetik isa erabiliko dugu, eta gure beste zenbaki ez ezaguna, y-koa izango da. Dakizuenez, kenketa bat adierazteko hizkuntz matematikoan edo hizkuntz algebraikoan minus ikurra erabiltzen dugu. Beraz, bi zenbaki ezberdinen arteko kenketa, isa, ken, y-koa. Zenbaki baten karratua, ken bost. Berriro ere, ezagutzen ez dugun zenbaki bat. Isa. Zenbaki baten karratua, isa karratu. Ken bost. Isa karratu, ken bost. Eta azkenik, 3 urte barru izango dudan adina. Ni edo beste inor. Zein da gure gaur egungo adina? Bueno, edo zein da nire gaur egungo adina? Ez dakigu. Ez dakizue, beraz? Isa. 3 urte barru? 3 urte zaharrago izango naiz, beraz? Gehi, 3. 3 urte barru izango dudan adina, isa, gehi, 3. Hau izan da guztia. Gogoratu, web orrialdean eta YouTubeen jarraitu jakindun.